Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasaiaterako gela zelaira, eguneko eman bar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatuta segi. Eutxi, bai! Bulta, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Venga, aurrea! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainetara. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gozari modura, zun modura, gourmet modura, edo bloom modura. Jarri zure bakea zure modura. Pandemiaren ondorioz, mugikortasuna murriztuko da. Koronavirusak kirol jarduera guztiak bertan behera utzi ditu. Kirol jarduera guztiak bertan behera utzi ditu. Landare ez da berdin izango, zuek itzuli arte. Abonatu zaitez. Koronavirusak kirol jarduera guztiak bertan behera utzi ditu. Landare
Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasai aterako gela zelaira, euneko euna eman behar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatu eta segi. Eutxi, bai! Bultza, venga! Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasai aterako gela zelaira, euneko euna eman behar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatu eta segi. Eutxi, bai! Bultza, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Lanza, ondo! Venga, aurrea! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainetara. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gosari modura, zun modura, gourmet modura, edo bloom modura. Jarri zure bakea zure modura. Pandemiaren ondorioz, mugikortasuna murriztuko da. Pandemiaren ondorioz, mugikortasuna murriztuko da.
Landare ez da berdina izango, zuek itzuli arte. Abonatu zaitez.
Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasai aterako gela zelaira, euneko euna eman behar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatuta segi. Eutxi, bai! Bultza, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Lanza, ondo! Osta, hori! Venga, aurrea! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainetara. Igande modura, TikTok modura, familia modura.
Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasai aterako gela zelaira, eguneko eman bar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatuta segi. Eutxi, bai! Bultza, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Ondo, ondo! Ondo, hori! Neskak badakigu Venga, aurrera! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainietara. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatuta segi. Eutxi, bai! Bultza, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Euskara, bihotzetik Espainietara. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gozari modura, zun modura, gourmet modura, edo bloom modura. Jarri zure bakea zure modura. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gozari modura, zun modura, gourmet modura, edo bloom modura. Jarri zure bakea zure modura. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gozari modura, zun modura, gourmet modura, edo bloom modura. Jarri zure bakea zure modura. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gozari modura, zun modura, gourmet modura, edo bloom modura. Jarri zure bakea zure modura. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gozari modura, zun modura, gourmet modura,